Jesucristo gure jaunaren grazia, eta jainko aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izan ditu. Jesus jauna bihurratuak salbatzera bidaia, erroki jauna. Jesus jauna Cristo erroke. Cristo erroke. Jesus jauna gure adartu egiteko, aitaren eskuinean behar zaituguna, erroke jauna. Errukiak egula, jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala, betiko bizitzara. Egin ezagun otoituz. Hoi jainko, muga jarri zenion oraingo bizitzaldiari, betiko bizirako sarrera irekiz. Apalki eskatzen dizugu, ezarraraz dezazula zure errukiaren graziaz, pakita zure sarritzariaren izena, bizidunen liburuan, zure seme Jesucristo gure jaunaren bitartez, zure ginek Espiritu Santuarekin, jainko tarregi bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Pablo apostoluak Filipoaren egindako gutunetik. Senideak, gu zeruko hiritar gara eta handik itxarotuko salbatzailea, Jesucristo jauna. Hark antzalduko du gure gorputz ezerezau, bere gorputz aintzatsuaren irudiko eginez, gauza guztiak bere menpek jartzeko duen almenari esker. Jaunak izana. Jauna zuekin, Jesucristoen evangelioa sakuaren liburutik. Aldiatan, Martak esan zion Jesusi, jauna, hemen izan bazinean, gure anaia etzen hilko. Hala ere, badakit eskatuko diozun guztia emango dizula jainkoak. Jesusek erantzun zion, piztuko da zure anaia, eta Martak badakit piztuko dela azken egunean, hildakoen piztu erakoan. Jesusek esan zion orduan,
ni naiz piztuera eta bizia, nigan sinisten duena, hilik ere biziko da, eta bizirena, nigan sinisten badu, ez da betiko hilko, sinisten aldezu hori. Martak erantzun zion, bai jauna, sinesten dut, zu Mesias zera da, Jainkoaren semea, mundura etortzeko azena, jauna, esana. Kristauok saiatu beharra daukagu, edo behintzat gure burua sentitu behar dugu, Jesusen jarraitzaile. Jesus gure maisua da, Jesus gure salbatzailea da, Jesus gure jagoikoa da, eta gu bere jarraitzaile gara. Ejemplu asko jarri izan dizkigu, esan genezake horikenetako bat, edo behintzat gurean ulergarrienetako bat dugu hartzaionarena. Bera da gure hartzaia, gu gera bere hartaldea, eta gure hartzaiaren ahotsa entzun eta haren atzetik jarraitzen saiatzen gara. Konfiantza ematen digulako, berak ezagutzen gaituelako, eta guk ezagutzen dugulako bera. Baina kristauok Jesusen jarraitzaile izateaz aparte, saiatu beharra daukagu Jesus imitatzen, berarengandik ikasten. Jakina, gauza guztiak ezin ditzazkegu imitatu, esate baterako mirariak eta guk ezin ditzazkegu egin, baina beste gauza asko bai imitatu ditzakegula eta saiatu beharra daukagula imitatzen. Elkar maitatzean, konpasioan, errukian eta besteak beste zerbitzuan. Jesus etorri zen mundura ez beste zerbitzuak hartzeko, denak zerbitzeko baizik. Ola erakutsi zien bere ikasleei, hankak garritut ondoan, azken afariaren aurretik, esan zien ni niri maitxu esaten didazuen, eta hala naiz, nik zuei hankak garbitu dizkizuet, zuek ere elkarri gauza bera egio zuen. Erakutsiz bezala, zerbitzua, besteen alde lan egitea, beste dituzten premiak kontutan hartzea ezinbestekoa dela gure erlijioan. Jesusek hala egin zuelako eta gu saiatu beharra daukagulako hori imitatzen. Gaurkoan, Pakita despeditzea tokatu zaigu. Esan genezake, Pakita bere etxean dagoela. Parrokia bere etxea bezala izan du baita urte pilo erabean. Bera gauza izan den arte. Eta ze zerbitzu pilua egin dituen parrokia honetan. Modu askotakoak. Ordu piloa, esan genezake, bere bizia hortara dedikatua zuela. Parroki laguntzera, baita elizen, kanpoan ere, gaixoen komunioa eta eramaten, guri ere, gauza guztitan laguntzen, denetik egiten zuen Pakitak. Zugarrizko lan piloa, ordu piloa, hementxe, nik ezagutu duen, oraindik seminarista nintzela. Eta orduan ere, ze harrera ona egiten zigun, akoratzen naiz, apez ordenatu behar dutelarik, etorri zan Donostira eta alba bat erosi ziken. Nire rekuerdo hau eduki ezazun, eta hementxe egoten zen sakristia ordenatzen, gainea gu baldarxamarrak eta hor nola jarri bazien albak eta nola tolesatu bazien eta hori ganak esplikatzen Juan Bautistaki hor egoten ziren baita ere, eta zenbat bizipen berak izan dituenak, guk izan ditugunak, eta gaur batez ere eskerronez hartzen dugu berak gogoan. Berak zenbat esperitu izan ditu hemen gauzak prestatuz, dena ongi atera zedin, dena preokupazio guzti horrekin, gaurkoan bera despeditzen ari gara. Bere gorpua hemen dagoela, bere etxean, berean erregituz. Eskatzen diogu bada,
gure jakoiko onari goiko zeru hartan hartu bezala bakitan. Gure parrokietan, pentsatu da dugu ere, ez gerala bakarra apezak denok osatzen dugu parrokian. Eta parrokian laguntzen duten pertsona guztiek izugarrizko laguntza eta esan genezake parrokian eraikitzen izugarrizko lana egiten dutela. Pertsona asko laguntzen dute gure parrokietan eta gainera hemen lehitzen, Bastubiren apez guztiek hori beti aipatu izan dute zenbat jendek laguntzen duen. Horietako bat oso importantea izan dela pakitan. Gaurkoan bere lan guztien atsedena eskatuko diogu jakoiko onari. Legoan horia dira eman nion eta bere indarrez zenbait egun oraindik ikusi dio bizitzari. Oain eskatzen dugu jakoiko onari betireko bizia eman dezaiola. Goiko zeru hartan hartu dezala bere maitasun eta errukia handian eta handik pakikak gure alde egiten segi dezala.
Senideok egin ezaguna guztiok batean egiza osoaren opariak akoilu hori eskaintzerakoan. Jainko guztizona pakita zure sarritzariaren salbamenerako eskaintzen duzugu oparian. Eta ustez eskatzen, zure semean salbatzaileko duenak epaile erruzitzu arki bezala Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Afalon berdin kamizaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaskei eman zien esanez, hartzazue eta eran guztiok urtatik, hau bere okoaren kamizazata, itun berri eta betikoaren edoa, zuentzat eta askorentzat ekatua barkatzeko esuriko denak, egizue hau nere berri. So
sarritzari onartu behituzulako, eta apalik eskatzen duzugu Kristoren gorputzo banatzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzana. Gogoan izan, jauna, mundu guztian zabalurik dagoen zure eliza. Eramaztu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Francisco gure hartzaiarekin, eta liz gizon guztiekin batean. Gogoan izan duguna mundu zure ganara handuzun, paketa zure zerbitzaria. Mundu honetan zurekin batekin bizi izan dena, biztueran ere zurekin batekin izan dadila. Gogoan izan baita ere, biztek itxaropenean joaten guztiak, eta hildako guztiak, harritzatu zeure aurpegiaren hartuta. Errugezak izkitu arren, guk guztiok, betiko bizitza ikusi ezagun. Hangoiko adela Maria Doartxoarekin, apostolu santuekin, eta gizaldu guztietan dura bizkide izan diren santuekin. Haiek batean gure zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Gure bitartez, gure bitartetan, zuri aita, hangoiko albuziun hori, Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, beldurgabe esan dezagun. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik. Emai duzu bakea gure egirotan. Zure errukiari eskerketakutik garbi bizibeiko zen eta eskualduetan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zait gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zure esan da apostoluei bakea uzten dizuen ere bakea ematen. Begirada zure egizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoan bezala, eman duzu berizari bakea, eman batasuna, errage bizi berizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaure bakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, eman duzu bakea. Hangoikoaren bildotxa, una hemen hangoikoaren bildotxa munduko bekatuak entzen duena zorionsuak jaunaren biharatuak.
Gure abade naizio esandako guztiaz gain, Pakitaren senide eta familikoei gure senidik handien adierazten egiziogu. Pakitari berriz Ilondoko eskarrena elizkide guztian partetik, salbezpenik gabe. Gure parrokia izan egindako lan guztiagatik, eta ez bakarra izan. Baita elizkanpa ere, unaiziak esan duzena, bere zerbitzu espirituagatik. Gaur, otsaila amaitzen den egunotan, tenpluan Jesusen aurkezpena zabaltzen da. Pakita ere, zeruko tenpluaren aitzinean agertu da, eta ez du dudarik Jesukristo gure jaunak beso zabalik hartu duela, eta bere intercezioarekin orain gozen daudenari laguntzeko eskatzen dugu. Eskerrik asko Pakita, bihotzez ikusiak. Además de todo lo dicho por nuestro párroco Ignacio, queremos expresar a los familiares de nuestra feligresía pakitana nuestro más profundo pésame por su fallecimiento. También nuestro póstumo agradecimiento a Pakita por su amabilidad y espíritu de servicio a todos, sin excepción, y no solo aquí en la iglesia, también fuera de ella. Pakita hace iglesia todo el día y todos los días. Hoy termina el mes de febrero que está consagrado a la presentación de Jesús en el templo. También Pakita se ha presentado ante el templo celestial y no dudamos que nuestro Señor Jesucristo la ha acogido con los brazos abiertos y con su intercesión le pedimos que nos ayude a los que estamos aquí todavía. También gracias Pakita. Hasta pronto. Eta familiaren izenean, eta parrokian izenean, eskerrik asko gaur honean bezalatik guztioi. Pakitari azken agurra egitera, jangoikoari, haren alde erregutzera, eta familikoei gertutasuna agertzera. Ohitura dugu bezala, datorren igandean, hamaiketako bezetan berriz ere gogoan izango dugu bereziki Pakita. Baita ere, gogoan izan asteazkenean, Auster eguna izango dela, eta meza hemen izango dela baita ere, Austerrea ezartzearekin batera, atxaldeko 7 berritan. Baita ere, Austerretik hasita, Iriarteako jatilean, goizeko 9:00 egunero buruzbidea izango da, kalbarioak errezatuko diren. Eta horren bukatu horretik, azken erresponsoa egin bezala. Bukatik iziniena Senide honin partez fedeagatik
bedu asko sakramentua Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jaun zuekin, bere ikaz zaitzatela jainko guzti alduna gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak,